Estebani deituko diot. Berak azalduko dizu Deitu Estebani. Trebea da, Esteban. Oso abila zure kaka guztia garbitzen, ez da? Baina orain kontan, ezin izango du kostatuko zaio. Hostia puta. Bazain duzu. Nor gehiago dauka. Joder, nor gehiago dauka! Joder. Hau gaizki ulertze bat baino besterik ez da ikusiko duzu. Okertzaude. Berriro hasiko gara zure terapiarekin. Kristina, zuet zaude ondo. Zuet zaude ondo, maitia. Utzi guztia azaltzen. Baina esan mesedez. Nor gehiago. Esan, joder! Esan. Gehiago kakaztu baino lehen. Lide, hor zaude? Bai, Ta, jantzi duzu? bai. Ea batera logelatik eta erakutsi. Lide, Lotza ematen di. egon lasai, Lide. Barregarria da. Ez da barregarria, lasai. Ea atera. Erretzen uzten dizute? Lehioa irekita dago. Erorketa bat baino gehiago, berrero erorketa baten du, ezta? Tira ulertzen dut alkoholarengatik eskatuta egotea. Gauza asko ordenatu beharra, ezta? Badakizu, pausuz pauso eta... Suabe. Etorri biliraren batera, egunen baten? Ekaitza pixka baratzen den arte edo? Baina urkorentzat ez da erraza izan behar bere ama horrela ikustea. Ez da betetzako ere. Lehenago ala geroago norberarengatik egin behar da. Ezta? Bai. Egunon, jauna Andreok, gaur pleno berezi honetan bildu gara, azken Loreiokoetako udalaren sariak irabaslei eskaintzeko. Inguratu dadila ba, On Pedro Mari, Otaño Barriola jauna, merezimendu osoz lortutako saria, alkate jaunaren eskutik jasotzera. Merkel, baratzoak. Neska bat etorri da, guzti gizta asturatuta. Uratzeak ez dutela ezagutzen, nebak ere ez duela ezagutzen. Nortasunak gira sartu eta ez da zer agertzen. Izena bizena sartu eta ez da zer agertzen. Pentsa, gizarte segurantzako zenbak ere sartu dut ez da zer. Bai ba, zu zer agertu arte hementxe geratu beharko da. Bale, zure gule horra no, bai. Baina nola beste este bete tailerrean? Nik autoa bihar behar dut, bihar? Ez, nik bihar behar dut autoa. Nola zergatik, zuritza esola zaitzu ba. Aita! Nire mesebez. Baita zer egingo dut autorik gabe. Taxi bat, eta nork ordainduko du taxiazuk? Aita, guaze! Lide! Barkatu, Lide. Orduri jarri naiz da. Ja, guazen judoko klasera.